Kaixo berriazale, 10 kilometro falta zaizkit azkenean Göteborgara iristeko. Han gaur gauean Jose Antonio Agirre lehendakari erbesteratuak duela 75 urte egin bezala Riora doan itsasontzi bat hartuko dut. Bilboko Athleticen aritu zen Agirre 1920garren hamarkadaren hasieran eta euskal talde olimpiko baten ametsa ere izango zuen ziurazki. Kiroltzale ororen helburua da gurean Olimpiar jokoetan eta futboleko munduko kopan ariko den selekzio bat lortzea. Niri zer nahi duzu esatea, Basti Morrek sekulako nagikeria eragiten dit. Uolde orlegeak, txistorraz eta taloz betetako karpak, kale jirak trikitiarekin, pentsatu bakarrik eta sendegaldar egiteko gogoa epintzen zait. Bat ere banderari gabe bakoitza bere izen eta bizenarekin olimpiar jokoetan aritzea gauza haundia litzateke. Daria Klishina atleta errusiarra traidoretza dute bere herrialdean alere, dopinaren afera dela eta atleta neutral bezala aritzea onartu zuelako. Keine Sorge, ich bringe den Elefanten. Kirola askorentzat intentsitate bajuko munduko gerra bat baino ez da. Ondo zekiten hori Tommy Smith eta John Carlosek bere ukabilak altzazituztenean. Nik ere bien omenez nire altza eta banoa Göteborgera atzetik dudan sikarioak harrapatu baino lehen. Aio berriazale!